lehenko eguna bukatuta. Ato kapotia ateaga eta espina ona. Gaurko etapa, mendi zelaiak, basoak, izugarri izan da, oso polita. Animali pila dituzi dugu, hasi basauntzak, kortsuak, orainak, behogorrak eta behiak nahiaina eta gaina kuko bat ere bai. Eta bueno, gaurko eguna ez ahaztu, gure aldarrekapena dela jolastu nahi dut. Eta aniztasun dutza duten pertsona horiek jolasleko bat, duin bat behar dutela eta bere eskubidea dela jolastea, denona da bezala, eta jolasleku horiek denontzago izan daitezela. Deno jolastea nahi bai dut. Eta ez ahaztu. Haupa zuek eta deno badaurri.